Lanbide heziketara hurbiltzeko arrazoi garrantzitsuenetakoa nik uste dela zikloak oso praktikoak direla. Klasitan jesarritxe egon eta irakasle entzuten egon biherrien dekilako zati handi bet tailerratan parte hartzekoa. Gainera hemendeko guzen bizikloak bai elektrikoa eta bai mekanikoa oso lotute dauz arrati inguruko industria potentenakin. Lanbide heziketa ikastea erabaki nuen klasean praktika gehiago daudelako eta etorkizun batean enpresa batean sartzeko erraztasun gehiago daudela pentsatzen dudalako. Eta aparte klasean ambiente oso ona dago eta gustora nago. Nik hartu dut elektrizitatea, nire aite da elektrizistea, da aukera oso ona beragaz lanitea. Eta gainera be da etorkizun handiez, gero eta gehiago egiten dire gauzek elektrikoak, etorkizun oso ona da. Generalean giro oso ona da, da pozik nabil klasean.